badela 5 urte hasi nintzela Fikobako kudeaketarekin, eta lehen lana egin genuena zen pixka bat azoka eta kongresu munduko sektorea nola zegoen ikustea. Begiratu genuen Europa mailan, baita ere estatu mailan, eta hor ikusi genuen sektorea nahiko gaizki zegoela, batez ere estatu mailan, baina hor ikusi genuen oportunitate handi bat Fikobarentzat, zeren azoka gehienak txikitu ziren zabaleran, eta ikusi genuen Fikoban sartzen zirela 80%. Hori nahi du esan, Fikoba izan da erakusketa eta azoka txiki bat, produktitate handi bat lortu genezukela azoka horiek hemen antolatuta. Hori martxan jarrita plan komertziala batekin, lortu genuen azoka berriak erakartzea Fikobara, eta hortik atera gera nahiko ondo krisialdi eta pasata. Guk uste dugu segituko dela maila hori igotzen. Aurten lehen 6 hilabeteko aktibitatea oso ona izan da, rekorra izan dugu aktibitate aldetik eta diru sarreran aldetik. Orain itxoin behar dugu zertatuko den azkeneko hilabete hauetan, baina gauzak ondo badijoazte, normalki badijoazte, aurten ere izango da aurten urte ona bat. Guk uste dugu oraindik badaukagula leku berriak hartzeko, azoka berriak profesionalak ekartzeko Fikobara, aktibitate berriak ere bai. Orduan guk baikorra gaude etorkizunarekin. Guk uste dugu oraindik ez dugula toperaino iritsi. Krisialdeatik leheno esan duten bezala egin duena da txikitu azokak, baita ere espezializatu. Hor ikusten duguna da, leheno esaten zireten sare sozialak edo internet izango zela etxai bat azokaren munduarentzat, baina ikusten duguna da beste gauza bat. Ikusten duguna da azoken mundua baita ere jasotzen duela oportunitate berriak. Antolatzaileek behiratzen dute faktore asko, batzuek behiratzen dute kokapena, besteak instalakuntzan dimentsioa edo zer ematen duten, beste batzuk noski gehienetan prezioa. Guk hor faktore askok erabiltzen ditugu, prezioa, tamainoa, kokapena estrategikoa, eta gero baita ere giza faktorea. Guri gustatzen zaigu lantaldea montatzea antolatzaileekin, hori errasten du asko beraien lana, eta baita ere guk ere lortzen dugu konfiantza asko antolatzaileekin, eta ikusten dugunez errepikatzen dute bere azokak eta bere ekitaldiak Fikoban. Hor ari gara lan egiten. Gu gara Gipuzkoako erakuste azoka, eta baita ere mugaz gaindiko proiektua nola garen, Eusko Kostaldeko parteare baita. Orduan, ekonomia aldetik Gipuzkoa oso potentea da, industria aldetik eta enpresa txiki eta esportatzen duten enpresatik. Zerbitzu anitza dauzkagu, bai bezeurentzat, bai ekitaldientzat. Nik uste dut kokapen oso ona dela erakuste azoka dimentsionatu baterentzat Fikoba den bezala. Lehen esan duten bezala krisialdik pasatu da gero, kultura aldetik asko sufritu zuen, ez? Diru laguntzak murriztu ziren, gero zergak igo ziren, eta hori ikusi da kontzertu gutxiago egiten direla. Gu daukagu pabilloiarekin kontzertu tamaino egokarra posible dire egin, baina sektore hortan ez gara sartzen asko. Guk gaude oso gure helburua nagusia da azoken mundua. Kontzertu munduan ez gara sartzen asko. Zaila da. Azken finean, azokak azoka handi bat, adibidez, Bioterran daukagu 150 erakusketari, dire 150 enpresa. Hor dagozte, 3-4-5 langileekin, asteburu bat Fikoban. Hori jasotzen ditu 10.000, 15.000 bizitari, eta hor gertatzen den merkatua, salmentak, eta hori negozio handi bat da. Beste kasutan, daukagu karabanen edo automobilen azoka bat. Hor, salmentak egiten direnak asteburu hortan dire milioiak. Orduan,
azokak uste dugu dira errentagarriarena Ficobarentzat, baina baita ere gure inguruarentzat, bai hoteletan, dendetan, enpresetan, eta guk hori da gure helburua. Guk ez gara leku bat kulturala edo horlako posible dire egin, baina gure helburua dira azokak egitea. Guk hor oso ondo kokatuta da gaude, daukagu autopista bertan, daukagu parking doan bat jendea etortzeko automobilez, eta automobilez etortzen dire gehienak. Baina baita ere daukagu topoa, Eusko Trenbide Sarea, daukagu parada bat gure instalakuntzentan, Ficoba parada, eta saiatzen gera gehienak etortzea topoan. Adibidez, Bioterran egiten ditugu ekimenak eta horrela. Aeroportua bertan daukagu, aeroportu ere erabiltzen dute gure bisitariak, segun ze motako ekitaldia dire, eta nahi dute barkuan ere posible diretorri Ficobara, bendako Hondarribio bertan eta. Kokapena oso importantea eta guria ona da, zentzu hortan. Frantziakin ondo konektatuta gaude, 1 metrora daukagu SNCF dela trenbide frantsesa, posible zera jun Parisera 5 ordutik o 5 ordutik etorri Ficobara Parisetik, oso ondo kokatuta gaude.